Eta Iruña da, beste topagune nagusitako bat azken kilometroan, Iñaki, horrero ospakizunak aurrera darrai. Bai, hemen antolakuntzatik esaten digutena da, behin eta berriz gauza bera esan dute. Guztiz gainditu dutela erronka erraldoi hau. Lana bukatuta, goizean goizegia esan batzen giroa, jai giroa nagusi. Esan dugu lehen, atzeratu dela zertxo baite agiria, baina hasi dira lehenbiziko balorazioak ematen, nahi baduzue, entzun dezakegu, nola baite, gizakatea osatu ostean, hausnarketa. Es dar las gracias a todas y todos los que os habéis sumado a esta iniciativa y muy especialmente a Chechu, a Ainara, a Mikel, a Alfredo, Isabel, Aritz, Javier, Alaitz, Enrique... Horixe, hasi da, irakurtzen lehenbiziko erderaz, hainbat eskerrak emanez. Horixe da nolabait esateko gizakatea osatu ostean lana gaindituta, erronka gaindituta, nolabait ekimenari amaiera emanen dion ekitaldia. Jaia ez da hemen bukatuko, Antoniuti Parkean izan da gizakatea, eta hemendik nolabait esateko alde zarrera hurbilduko da jai giroa. Hemen Etxarrin, han eta hemen jai giroa, esan bezala gaurko erronka bukatuta.